Geldi! Pertutan aukate. Beti gauza bera. Ziru jabon bat izan beharko mendut nire gurasoak bezala. Espezialitatea hona aukeratu, familiaren prestigio mantendu, mir eta mir. Badakit jada. Hemen pake pixka bat aurkitzen dudan. Mediku interno residente azterketarako arnasa hartu eta kitxo. Ei, begera hor dugun hemen, 11 egun agertu gabe, bizirik. Zer dela eta daukago zurekin egoteko horea? Ai, maiti zenbat gauza ditudan kontatzeko flipatuko zu. Utziago, betutan nago. Badakizuz naizela horretarako etorri, beste momenturin batean kontatuko idazu. Ai, benetan beti berdin. Egunen batean burua lertuko zaizuen beste ikasteagatik. Sarte izan behar da, horrelakoak botatzeko. Maiti, pasako diaz hipertentsio larrialden eskema. Aurreko saioak anatomofisiologiarekin koinziditzen zidan. Pasako izut bai. Berak eta bik usitut eskemago egiteko, fotokopiatu eta buelta. Mesez, jaitsi volumena. Buah, bizitza zor dizut, benetan. Fotokopia bat, mesez. Hipertentsio larrialdiak. Medikuntza sailan 3. pasabidean informazio gehiago topa ezakezue. Ea berak noiz pasatzen dinana punteren bat. Literal. Ez dinez despistatu. Jakin beharko dut noiz ari den bihotza preloadan utxe egiten. Eta zein den afterloadaren ondorio zuzena. Ez da dena usazko memoria melogika kliniko fin bat ez dari gara. Aizu, mira azterketarako prestatzen. Zaila, gu ere horretan ari gara. Hau presioa. Aholkurik bai. Ez dut ulertzen hemen jendea ikastera etortzen dela. Utzi txutxumutxuak ateratzen zareten erako. Mertxe, txokolatito, gaur ze guztoka den zerbait ekarri dut. Bonboi kutsa bat, bonboi bat entza. Ai, Markel, enaiz, zu beti ezain galan. Zer dugu hemen, beste internista bat? Bokazioa bar da. Eta pazientzia, ez da Mertxe? Eta odolari beldurrik ez. Eta batez ere, sakrifizioa. Ongi esan alagunok, hori zebar dela. Zer dugu hemen, enpolloi bat, ziru jauan. Jakin bina, piztu garra, arrakasta. Beldurra ematen badizu, zure odoran. Ikasten galtzen baduzu, duzu lortuko zure burua. Bokazioa, egunero, ikasteko. Zientziaren oinarria hau da, liburuetan duzu dena. Ikasteko behar da pazientzia, kontatu gomen zure lazizinen. Konteko zuzera izaren ikasten. Ikasgelak, buruak, arrakastan, izateko du osatu behar dira, genetika patologia, immunologia baita, fisiologia eta farma. Hau egiteko bokazioa behar da, Ezagutza lortzeko izerri pasa, kasi nahi bada, behar sakrifizioa. Ezagupena lortzeko beraz, zaitu beharko zara. Garuna lanera, zientzia dominatu behar da. Balandak alde batera utziz, kontoak maira. Ez da nahikoa ikastea, garrantzitsua gorputza ezagutzea. Makina perfektua
da, baina ondo ulertu behar da. Gaixotasun zukarra da, Seinaria arrakasta izateko gauzak behar dira. Zure tumorearen laguntza, erreza da medikuntza. Zientzia zure bide laguna, ikasio bierrutina lontzi egin utzijareak diratea. Beno, txiki, gu bagoa zerbait hartzera txentxo bat egiteko. Gurekin etorri nahi? ezagutuko ez bagenu bezala. Nola etorriko da gureli? Pentsatu hitz egin baino lehen mese. Iritsiko da eguna, baina momentuz 3 letra besterik ez ditut buruan. M-I-R. M-I-R. Ez dinaiz despistatu. Tentsioan dita hiperbolemian. Afterloa da gehiagizkoa, hipertentsio krisian. Tentsio arteriala jeistean, odol volumena mantentzeko, likidoak sartu, adrenalina baloratu eta tentsioan ditu hiperbolemian, afterloa da gehiagizkoa hipertentsio krisian, tentsioan ditu hiperbolemian, Aizue, ikusi uzue azken aldi honetan, beti apunten artean, ez du kalerik zapaltzen. Bai, egia da, etxean presio handia dauka. Ama zirujaua, beste ama internista. Espektatibarien aurrean orkezitatek ez dutuko, tia. Movida bat, nire aita Toni Hawk balitzetakin nore emango luken. Bai, baina horrela jarraituz gero, mir baino lehen kolapsatuko du. Beno, gu badakigu zerbait, gurasoak ez dira azterketa sartuko gure ordez. Presioa, bai, baina bizitza zero gozatu behar da, ezta? Pazienteak baino lehen gaixotuko da bera. Azkenean larrialdetako gaixoa bera izango da. Guazen zerbait hartzera, burua freskatzera. Zaska, oli, begira beste truko hau! Espaloian etzan da, jende zinguratuta, dramaren erregeak, izkilarez bizitza, dena ondo doala, ospatzeko beldurra, nire itxaron gelan, ametsak hankaz gora. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, ez dela konbini gehiagik pentsatzea. Eta begira, egunak iesi doaz. Niri begira, esan zenidan, jasan ez dina nintzela. Arazoa nindukan, arazoak aukeratzen, zer sentituko dudan. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, beldurra zelan ere beldurran diena. Eta begira, egunak iesi doaz. Niri begira, esan zenidan, horrela maiten hautula. Ez dute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean. Hortzak ez dututa bedinekatuak, ez dut ikasiko. Ez dute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean. Segura eta espetzean aztertuta,
Errepide istripua da, larri daudeta. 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 Aurrari dago, aurrari dago, zer gertatu da. Aurrari dago, zer gertatu da. Aurrari dago, zer gertatu da. Hauek dira urgentziak. Larrialdietan nago, egun bat gehiago, kokoteraino. Urgentziak. Oso bero nago, ezin dut gehiago, nakate oraino. Urgentziak. Organo hotza hauek kirofano hartara, berado da. Urgentziak. Presio handia da, eta horrelako bat dira, guztion urgentziak. Papeleo guztia bete beharra. Ze ondo, medikuek uzten diratirin hankazbora. Paperrakoitza dauka beti bere lekua. Bai. Eskerrak ugaren kotilleo zentralita etxe ondan. Ez aldituz ikusi medikoa eta erizaina. Zantzarete nekatzen kuskuseatzeaz, beti beste bizitza askoite egiteaz. Ongi, baina, segin lanera, zergatik ez gaituzte, bengoz bakean. Ez zantzarete hartzen jende guztia itxoiten. Urgentziak. Tripako mina, eukainka zerfina, paria izan da. Urgentziak. Komunak garbitu, zuratzetik sartu, ezin izan dut jasan. Urgentziak. Kultsu hartu dio, jaten eman diot, behartuta txetena. Otaker. Ezin gara kexatu. Zera bakia da, olakoak dira. Urgentziak. Zergatik ez diguzu belauneko zauri hauek laguntzen? Gasak, Bai, baina Eli, hemen dituz. mil esker. Ezin zara bere iztu, Baizera, haiene, eliri bota diozun begirada. Ei, benga, desiatzen zaude berarekin lanean aritzeko. Somatzen da. aldaba. Ez, Bai? ez. Oh my gosh, bera da. Obota gara ikusten zaitugun nabaritzen zaizu. Oke zaude. Benga! Geli, ei. Hortxe duzu? Esaiozu zerbait. Lanean gaudela ta. Urgentziak. Ez baduzu nahi, utxezazu niretzat, katxarrutza data. Urgentziak. Zergatik ez zarete, jartzen denok lanera. Urgentziak. Zazu bere ama puntuak lortzeko. Hain erotuta ez nago. Ideia ona! Let's go! Urgentziak. Ospitaleko bizitza, gure eguneroko ekintza, hemen pasatzen duguna, gure bigarren etxea dira da. Urgentziak. Gari begira duzu, noski baietzen ez. Zedut magoa dela, Dut ez bala hortik ez ez. adospakian ez dazazu, Ba onartu zazu. adoster gustako badok, Esan duzu. aizaltzen bendugu. Zerbaitin martzen nuke. Aiezutzin azazue. Esaiozue kafe bat nahi dut berak noski guazen. Bakarrik ari zara izketa, Erotuta dago. bengazetu, Ai ez nagusia dator hasi lanean. Disimula karamula egunon zer modu zaude. Ei, zeta zabiltzate! Oso ongi eskerrik asko zergatik hemen jende asko. forme batzuk Lagun entregatzen, batzuk berriro guatzen. arazotxo bat konprobatzen. Esan egia kotilleatzen. Urgentziak bizitza ematen dugu, ospitale honetan gure pasua baita eta gure bizitza. Urgentziak.
hau ere amaitua. Hala, sartu, eta barru baino, eta alba duzue bota espintuztia lurrea. Nik 5 minutuko fe hartu, bueltatu, eta andamendia bulegoan. Zirte ozart, atere mindik kanpora. Nik txukunduko dut dena, milady. Urpaso batean agobiatzen zara eta... Ai, Andre, ezin dut gehiago honekin. Zoruak arditzen ari naiz, denboraz larri, eta adjunto hauek txostenak nona uzten dituzte. Nahaztuta, eta noski, gero nagusia nire ganatortzen da. Haserre, ni erruduna banitz bezala. 20 urte daramatza damen. Dena txukon ondukitzen, eta gero txukuntasun faltan errua izateko. Ha? Bai, esaidasun niri Windows hau sarkitutarago. Eta altak imprimatzeko Windows 27 behar duzu. Haze desastrea. Beno ze, bukatuko duzu ingoz. Espeinteak izten jarraitu behar dut. Ai, me está estresando. Zure ritmora emakume hau beti agobiatuta. Espinititxeak apalberdean, irekiak larainan eta hasigabekoak gorrian. Ikusten, ezein zaila. Berak hemen lanin gabe kontrolpan badu, zuk ere kontrolpan izan barko zenuke. Non duzu burua? Ez sartu nire esparruan berriro. Barkatu, ez zer ere asmoa. Aholku bat nahi, ez zaitez inoiz medikoa izan. Ez zaitezke esatu, 20 urte daramatzat ikasten azkenean garbitzele izateko. Nola zetz, pasada hutsa dirudi, pertsone eta bere familiari irribarre bat marrazen ez aurpegian. Edo ez, denazat dirudien bestain ibilikoa. Laguntza behar da boxetan, zeuritu larri mordoa ekarri dituzte, eta urgentziak gainezka, ez gara iristen, edozein esku lagungar izango da. Entzun duzu edenok ez da? Venga, mugi purdioiek, ez dut inor ikusene izketan, ez geldirik, venga, mugi! Ai, ama, ze jalean ibanoa. Espedientak prestatzen hasiko naiz, lana datorkigu. Venga, mugitu ponpisak bukatu dako dizeoa. Autogidaria oso larri omen. Ambulantzatik dakarten hipotesia. Barneko doljario masiboa. Sokipo polemikoan sartzen ari da. Bere ala behar du eskaren abdominala. Eta adult transfusioa prestatu beharko dugu. Azal, hotz eta zurbia, pultsazkartua, arnasteko arazoak eta zorrabiak baditu argita garbi. Barne, hemorragia bat da. Ikasten ari zara gero? Baliteke bai. Lehen esplorazio egin eta gero zuzenean tak abdominala. Baina kontuz hemodinamika okertzen bada, lapartomia urgentea prestatuko dugu. Ados ba, elikidariarekin. Bigarren zoritua, eskitean zioan, 19 urteko gaztea. Irotxetxeak, traumatismo kronoenzefaliko harina. Hasieran konorterik gabe, baina gero errekuperatu du. Roberto, zuretzat. Gero, 3. zoritua. 28 urteko gaztea. Belauneko haustura konplexua. Nik neukartuko dut. Azkenik, 4. zauritua, 23 urteko emakumea. Arpeiko traumatismo sakonak. Masaile zurra eta sudurra odolez beterik. Zauri sakonak ditu. Arantxa, zure eskarmentua, ongi torrokazugu. Denak lanera! Bale, prestatu odol analitika oso eta bilina benoso handi. Atera dezagun lehen bailentak bat. Baina kontuz, hemodinamika okertzen bada zuzenean lapartomia prestatuko dugu. Dena martxan? Bai, bisuro fisiologiko handi martxan. Oxigenoa maskarillatik, odolpoltsak eskatutak. Utzin, nire amango dut, irekibidea bagoaz. Hemen geratuko naiz, beste boxetan kuskuseatzen. Aizu, bro, esaten dizut ez da zer, iruzai txautxita besterik ez, eta gainean flipatu asaltokin. Bai, bro, baina saietza hauek konpondu ezean, zururrengo flipa ospitalean eginen duzu, eta ez skate parkean. Leak asko daki horri buruz? Bai, 3 aldiz hautxitzan dizkiate saietxak niri. Kristalezko ezurrak ditut, entzun. Arnaz hartzerakoan mina, arnazketa azalekoa ez da? Baita zorabiatua pixkat ere. Hori itolarren seinale izan daiteke. Motoraz txiki bat baldin badu, torax radiografia egin beharko dugu berehala. Eta beste bat erradiologiara. Hau ez da gaur, baina tira, prestatu monitorizazioa eta analgesia. Txapeldun, ez mugitu gehiago. Nahi baduzu, zurekin joa gaitezke? Beno, belauna puskatuta okat bai, baina ez dago presarik. Azkenean denok apurtzen dugu zerbait noizbait. Ez dagoela presarik, hemendik 5 minutora, odolor nidura, arriskoan baldin baduzu, orduan ikusiko dugu presarik ez dagoen. Errek berehala eta immobilizazioa ferula luzearekin. Ez ditut nahi komplikazio gehiago, lepo ditugu eta urgentziak. Aizu, burua, pazienteak baino tentsio handiagoa zuk danamazula dirudi. Hau ez da joko bat, baina tira, gure artean zaude eta dena handoterako da. Belauneko ostura konplexua da, desplazamendu nabarmenarekin.
Nik ere halako bat izan nuen, hilabeteak errehabilitazioan. Hori bez, pazientzia ikasteko modu ona. Lea naiz, eta kristalezko ezuren gaixotasuna dut. Bai, gutxienez 6 hilabete izan zire eskaiolekin, eta urtebete erdiko errehabilitazio ondoren. Ni miren naiz, auxiliarra, eta Lea zaintzea arduratzen naiz. Plazer bada, pazientzia bat dut bai, eskerrik asko denoi. Ai, nire aurpegia, masai ezurra dolez bete eta sudurra apurtuta, nire eta zoratu ginen dago ikusita. Lasai, odola garbitu eta ongi beratuko dugu. Aurpegia badu konponbiderik, nik 5 puntu ditut aurpegian eta ez nago modelo izaterik hurbilago ez urrunago. Bai, baina lehenik hemostasia, hemorragia gelditu gabe ez dago estetirikarik. Auxiliarra, presio konpresa bat hemen. Barkatu, hemen daukazu ez dut odol gehiago zabaldu eza? Ez, zorionez, baina kontuz, estelaztu izango zara hurrengo pazientea. Begira ongi, sudurtabikia desplazatua dauka, eta hematoma septala garatzen ari da. Ikusten duzu nola puztu zaion bi aldeetan? Bai, kolore morea eta antura simetrikoa. Hori seinale garbia da, ezta? Tori gazak. Sendaketarekin hasiko naiz? Bai, hori da. Hematoma septala handitzen bada, tabikian zulo egin dezake, eta gero arnasketarako arazo kronikoak sortuko dizkio. Horregatik diagnostikoan sudur barrunbea esploratzea da beti. Egia esan, ez nuke horrela berea lantzemanen. Ongi dago, kontuan hartuko dut hurrengoan. Bada klinikan gauza hauek ez dira liburuetan soilik gelditzen, begira entrenatu behar da. Eta horretarako pazienteek asko irakasten digute. Desastre hutsa izango zara papeleo guztiarekin, baina diagnostikoarekin itzela zara. Bai, hori ba erriskutsua. Nik ere izan nuen, eta kanula batekin ibili berri izan nintzen, aste osoa, ez da erosoa. Mila esker guztioi, aitari esanen diotu baiko txokolateak hartzeko zuentzat. Ai, du bai, nik ere oporrak nahi ditut. Baina tira, eskerrak ere ongi atoz. Lasai, nik beteko dut dokumentazioa zure ordez, eskerrak hemen naukazun bestela. Nahi baduzu emaidazu, nik eramango dut administraziora, aruntzanoa eta. Kaixo Maitia, lepo gaude, eskutxoak botatzen bauzu zer moduz? Hau kaosa, zer gertatu da? Istripu masibo bat. Eli, tak bat egiten ari zaio, larri dagoen paziente bati. Bere amaren antza hartzen ari da. Edo nirea. Buah, arro egoteko moduan ari da egiten. Ikaragarrizko medikoa izanen da. Listo, boxeran sartuko dugu eta hortik zuzenean ebakuntza gelara. Ni eramango dut ebakuntza gelara. Tentsioa, bera doa. Zurak martxe ditut, baina eskara iristen. Hemorragia bai, baina non dago zehazki. Takean ezen ondo igertzen, odol gehiegi. Konortea galdu du. Ezinezkoa. Peio da. Bai, Peio Martinez. Takaria da, hemorragia abdominal masiboa, berehala laparotomia. Kontatu nirekin ere ebakuntzan. Hau da zurune alaba. Zirujau nagusia okupatuta dago. Ezin dugu itxaron. Ezinezkoa da, ma. Ez daiz presentitzen. Bai zera. Orain, ez zara bakarrik medikua. Nire lagunaren bizitza zure esku dago. Konfiantza dut zugan, agirretarak ez gara sekula kikiltzen. Ei, edo orain ekiten diogu, edo galduko dugu, ez dago tarterik. Bale, laparotomia prestatuko dut. Hau izango da nire lehen ebakuntza. Eli, zure aukera! Iritsi zaizu, zuk zeuk esan duzu jada. Gogoratu ongi zure eskuetan. Bai, zure eskuetan denok gaituzu orain zuri begira. Esan bat eregin aitzuzitizten lanean guazten arira. Kale egiten baduzu joanen zaigu pazientea beste auzura. Azaitez ba agintzen. Tremendo corazón lava y marroiona. Esua garbituta, zeintu batuta, tentsioa igo da. Arnaz ongi hartuta aurrera. Ba ekin denok gaituz orain zure eskuetan. Bizitza bat dugu jokoan pazientea dago. Zure eskuetan. Anestesia kontrolpean dut, bisturia behar dut nire eskuotan.
hemen duzu hartu, denok gaituzu begirata. Zure eskuetan, Eta gen, pintzaketa zure eskuetan, Ibiliari, nilko alda zure eskuetan. Topatu behar duzu, ondagoen hemorragia sabel barruan. Horretan ari da, Ez dakit. venga! Jarraitu orduan. Mugitu ezazua horta, somatzen ote duzu arrizuketa. Zertan ari ote da, kontu zibili behar gara. Jarri arreta. Ama hortzen bat da, komplikatu zaiona, lehen ebakuntza. Azarriko zatxo, arazandi bat Eta ekin, denok gaituz orain zure eskuetan. Lasaitasuna mantentzea zaila egiten zaigu Zure eskuetan, Oraintxe, hasi da odol jario atxeda etxizazu. Puntuak eman da, paziente honen bizitza dago zure eskuetan, Eta gen, josi eta zure eskuetan Ibiliari, eta zure eskuetan. Zuturak salto gindu. Egonkor mantendu. Momentu bat behar dut. Aizu, baina eskuarekin heltzen ari naiz. Barkatu, baina ezin dut. Jarraitu zuek. ezin duzu pazientearrela utzi, baina zer gertatzen zaizu, itxaron! Zer gertatzen zaio honi orain? Utzi pakean bere arrazioak izango ditu. Joanen naiz. Ez, baina beste zero jau eta eskatu behar dut. Urgente gainera. Hasiko naiz zero negatibo la unitate eskatzen laborategira badezpada. Bai esan? Jarretzazu nagusiarekin, larria da. Andere, kirofanotik urgente. Ekarri. Bota, Andere, zerbait gertatu da. zer gertatu da? Aurkitu alduzu hemorragiaren jatorria? Bai, baina ez ditut horretarako ditu. Beste zero jau bat eskatu behar dut. Zura alaba bakuntzaren erdian alde gintu eta norbait bidali barko zenuke. Anestesiarekin 3 ordu erramatzaia da. Eta Roberto dugu sutura eskuekin eusten. Egokuntza bukatu barko genuke. Eli, hau decepzioa. Egonkor mantendu dezakezuen norbait iritsi arte. Bai ez du uste dut, bihotz maiztasuna eta tintxo arteriala kontrolpean ditugu. Baina, bidali norbait mesedez, zu ez da zaude libre. Zu ez zara honenak bakuntza mota hauetan. Ba, ez. Orain ez dut aukerarik. Gauza asko ditut egiteko. Baina, oraintxe bertan bidaliko dizuet norbait. Mai, nor daukagu libre? Ea utzi ikusten. Txominek oraintxe bertan bukatu laugarren kirofanoan biriken perforazio. Oraintxe bertan bidaliko dizuet Txomin. Zer esan dizu, norbait bidaliko digu, ezta? Txomin etorriko dela. Ai, Txomin, ze jatorra! Aurreko astean berarekin fimosi bat izan nuen urologian. Ikaragarri ona eta divertigarria da. Hospitaleko nagusiak etorri beharko luke. Honena zen. Zen, baina aspaldi ez da kirofonan sartu. Ez badago gurera, egoera larrian gaude. Eskua gainera nekatzen hasia zait. Lasaitu, ez digute esan bar norbait bidaliko digutela. Baina ez aldute ikusten operazio mailan gelditu daitekela tipo hau. Lasai, Txomin ezagutzen dut eta ez da berandutuko. Baina bihotz taupa da geroz eta ahulagoa dauka. Hipotensio arterialean sartzen hasia da. Kontrolpean dago, baina ez denbora luze. Zera zerdea, ez dituzu kontrolpean. Ez lasatu zaitez behingoz. Horrek ez du laguntzen. Inorrez datorren bitartean urdure egongo naiz. Nordio ez datorrela inor! Bazen ordua, zer dugu eskutartean? Gizonezkoa, 50 urte. Traumatismoarin baten ostean abdominalgia akutua garatu duena. Laparatomia estean barne hemorragia bilatzen aritu gara. Eta azkenik lokalizatu dugu aorta abdominalean. Eta okerrena, nire eskua da hemorragia hori taponatzen ari dena. 20 zentimetroko ebakia egin diogu sabelaren erdialdetik. Lineal bajarraituz. Zero negatiboko odol transfusio bat ere egin diogu. Ongi da, utzi nire eskuetan begi kliska batean bukatuko dugu. Ea izu, Esan, badakizu segunden gaur. bizitza bat salbatzeko egunik onena. Hori bera, ongi kasia duzue. Norbaitik ikartzen aldueli, gaur masterclass baja soko duzue. Nik neuk. Hemenago barkatu, ene barkatu. Badakite bakutza bat presio handiko lana dela. Hala da. Horregatik, entzunaketaz. Ez
zaitez estresatu, arna sartu lasaitu, Eli argizan duzu, prestakuntza hona ezazu ahaztu, zure ganko fiatu, taburu hori altxatu, benetan kasuek dazu, entzun ezazuta entzuntzoa jarraitu, historia erabilioztean, odola borroka ateratzen badan, dena ongi kaperiztu, ekipo bikaina baituzu, ebakuntza gauzatu. Gehiegizkoa, ez dinut presio honekin. Ez, noski, animatu! Lehen ebakuntza beti zaila izaten da, lortuko duzu benetan, nire lehen ebakuntzan dardarkan egoen. Ez ba, zu gaizara. Ez dakit ba. Zure buruarengan konfiantza gehiago izapartezu. Ikasi dituzu jakin berrekoak karreran. Zuk badiozu, zu bakarrik entzun eta ikasi. Benetan uste duzue? Fida zaitez, zure ama bezalako makina bat izango zara. Bai, ez dakit nik. Gaitasuna hor duzu, denean daramazu. Mugitu ongi bizerak, sartu eskua barruan, guzti zaitez odolaz, hemorragia aurkitu bitartean. Anestesia kontrolatu, batean konfiatu, beti zango gaitezu zurandoan. Batzuetan komplikatu daiteke, baina elkarrekin bikainak zarete, denak batera lan egiten. Lasaitasi kantatzen, ebakuntza gauzatu. Desastre hutsa naiz. Eli, altxatu aurpegi hori. Zer duzu? Bez galdetzea, egun txarra izan duela uste dut. Egundoko presioa jasatzu duzu mediko munduan. Ez zaita raro egiten. Ez osasun munduan bakarrik, pertsona orok. Beste alta bat? Ekarri papera, nire kontu. Azkenean, etxera!
dakit zer kezkatzen hau presioa gainean du heli blokeatu egin da. Gaixoak ezin du presioa gainditzeko arazoak ditu. Laguntzeko zerbait buruan duzu Maiti, bai, Eli, zer, ez dakit, zer, ez du lortu, hau lotxa, zer, ebakuntzan presio ongi gainditzea. Gaixoak haienek, gaizki egin ote dugu presionatzen, errua gurea alda hori ez, Eli, ebakuntzan beldurtuta, Elik esan beldurtuta egin du eta orain amak entzun beharko ditu ez du lortu ebakuntza osatzea esan ozen presioa ez du gainditu ez du lortu ebakuntza osatzea esan ozen amak entzun beharko ditu ez du lortu amak entzun beharko ditu. ezin gehiago familiaren prestigioa galdu dugu, presio horren guztiak gainditu Utz gaitzazue momentu bat bakarrik. Andere. Fundaziorako dokumentu hau sinatzerik bai? Bai, noski. Benga. Andere, mendakoazu. Ekarri ba dokumentua. Edo nahiago duzu gero sinatu. Bai, utzi nire mai gainean. Zer gertatu da? Kontatu didate, ebakuntza, ez duzula behar bezala gauzatu. Bere bizitza zure eskuetan utzi dut eta ez duzu maila eman. Horrela ez zara inora iritsiko. Ez da nire asmoa izan, ama, bihotza taupak hasi zait Eta zer? Zure asmoa ni urduritza bada bide honetik zoaz. Lehenengo, niri ez hitz egin horrela. Eta bigarren, ez jarri aitzakirik. Bere bizitza zure eskuetan zegoen. Familiaren izenena eta prestigioa jokoan dugu egiten dugun ebakuntza bakoitzarekin. Haintxarra banez zergatik ez zuzuk egiten ebakuntza. Ongi dakizu, aspaldi, utzi nuela kirofano alde batera. Beste eginkizun batzuk ditut orain. Eta gainera, ez ordaindu zure frustrazioa nirekin. Momentu honetan behar dudan gauza bakarra lasaitzea da. Beraz, egia esan ez zara asko laguntzen ari. Ura behar dut. Eizu, Ei, zer moduz? hemen, Ez daude ongi, ez da ni, egundoko eguna daramat. Ez duzu sumatzen ala. hitz egin nahi. Noski. Nik ikusitako gauza bera ikusi duzu ez da? Banengoen ba, biauen artean zerbait berezia dago.
Bai, hori argita garbi zaigoen begibistakoa da. Haien artean sekulako konexia dago. Baietz elik eman lehen pausua. 10 euro. 10 euro eta afari Gariren alde. Onartua. Beno ze, bukatuko zuengoz, eta zu, ez zaitez apoiatu nire mostradorean. Hori, garbitu berria dagoela. My love, zu segi lanera, arpi hauek, beti zerbaitetaz kexatu behar. Bai, ez duzu sumatu edo, igartzen zaie. Kirofanon begiradak egundukoak dira, tentsio bistorekin moztu daiteke. Ba hori, esan dudana. Ez dut uste gela horretara lanari buruz hitz egitera doazenik. Ez dut uste ez. Bai, txorakeriak laguntasun utxa baino ez da. Laguntasuna senten du. Nik 6 hilabete daramatzat hemen eta dena ikusi dut telenoberetan bezala begiratzen diot elkarri. Ai, Lea, ez zaizu bat bera ere eskapatzen. Badakizu, nik dena dakidala, utzi ez du kontatzen gauza pare bat. Ikusten duenean Horritu egiten da, begirara horrekin eratortuta. Guardiak ematen ditu, berarekin tontotuta. Tentsioan abari da, bi hauen artean. Bisturiarekin mozteko modukoa. Bihotz polit horiek, etengabe tautaupaka. Maite du bera, zalantzazpirik gabe. Noiz ohartuko dira, Agian behar dute, bultzadatxo txiki bat daupa, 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 daupa. maite du, ez gira. Zoneko eder bat jarriko dut ezkontzan. Maite du, Joan dira, ez du, entzuna duzu Ospitaleko berria? Eli eta Garirena, ze pelmak. Ikusten duenean, askurduritzen da, bihotza itengabazten zaio taupaka. Denok ikusten du, airean da maitasuna. Lagunduko dugu bere ganotzen, itzeon gato jartzen. zita bat eskatzen, Zehara batxuak nola egin irakasten. ongi irakasten. Bion artean da, Kimikala bat da, eta tentsio sexuala. Bihotza taupaka, Eta elkarretan behar ikusten da argi. oh bai maite du. Zita bat eskaioz, Maite du, zabea bezala bukatu. arista, deitzuten. Taupa, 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 utzi zure bihotzari hitz egiten. Maite du, Ape bat eskaioz, maite du. azurean gaztazu. Arata, Onartu, pentsa sentitzen duzu. bihotza hasten bada, bombeatzen azkar, DAUPAK. Musu eman bezarkatu, kaukapian gaitasuna. Maite du. Maite du. Sentitu. Zirrara, hasi jarretzen gura. Gobernuko maitasun ezkerda. Maite du, maite du, maite du. Jadada maite du. Presioa eta presioa. Ikaragarrizko barnemabun nire barrenean, ez dut beste ezer sentitzen. Eta gainera nire amek ez dute gehiagi laguntzen. Beste norbait deitu behar izan dute nik egindako hankasartzea konpontzeko. Frustrantea da benetan. Zenbat gauza. Lehenengo eseri eta lasaitu mesedez. Halako presio momentuetan egin behar duztuna, sudurretik arnasa hartu eta ahotik bota. Bestetik gogorarazten dizut zure lehen ebakuntza izan dela. Bai, baino, sertitzen dut perfecto izan bar naiztela aldi oro.
Eta nire amek ez didate kontrakoa esaten. Eta sekulako estualdia sentitzen dut. Baina tira, mila esker. Sekretu bat kontatuko dizut. Agian horrek ikuspegi aldatzen lagunduko dizu. Zer diozu? Ba, omen dago zurrumur bat, zure amari buruz. Baina kardiologo bikaina zen bera, ez da? Bai, baina zurrumurrek diotenez, geroztik ez du berriro ebakuntza bat egin. Zer diozu, baina zer da gertatu zitzaiona? Ez dakit zehatz mehatz, baina uste dut hemengo veteranoek zerbait jakin dezaketela. Jo, ez dakit honek nire barne mamua isilarazten laguntzen duen, baina norbaitek entzutea zen behar nuen gauza bakarra. Mila esker. Zatoz, galdetuko diegu. Ein eskak. Kaixo parejita, zelan? Zerbait galdetu beharra dizuegu. Bota, guk denetari dakigu. Nola ez, maru geoetan espertak. Horregatik titulu bat jasoko bagenu, ebakuntzak nik egin lenituzke. Harriragune hau txisme zentrala dugu. Ospitalo honetan gertatzen guztiaren berri daukagu. Zer gertatzen zaio nire amari? Ui, ba, urgentza bat bigarren pisuan. Hori ainarako oso ongi daki, ez da bai etxati. Traidore zikina? Egia esan gai delikatua da. Uste dut hori naroarekin batera? Azaldu ezakegula. Aizu entzun ondo, jakin mina duzu edo. Historia hau ezin da kontatu hemen tabu bat baita. Urte askotxo pasa dira eta hanka sartze galanta. Borginen horiek dakigu sekretua. Entzun lekuko ginen dena gogoratzen dut. Baina Kontatzeko ez da erraz. lan arriskatzen duzu ebakuntza aurre rutina. Mila unalde zekina baina izatzen hanka sartzea. Bihotz balbula laketa, zaitasunik ez zuena opresioa. Hanka sartzea. Dena primeran zikoan, bera baitzen hortan onena bat batean. Izoztuta geratu zen, bere begiak lausotuta, hasi berri baten akatsa. Tropatu zen, ez baikendu, bizingulara ea. Entzun, zure ama zen oskandik bata ona, baina akatsariaren sortu zuen embolia bat. Gero ez zuen onartu, kukuzi hoi eskatu ez kontatu, beran kasartzea. Sekreto horrarazti zigu, begira daura lausotu ezen zuen, beran kasartzea. Jarekuntatu eta herrita mantendu, geroztik ez du operatu. Eta zora biatzen, baina zen jakin arte. Zazaren ondorioa, ekoslena periferiara arazoa. Haika sartzea, ezin prestigiorik galdu, ez duena ipartekatu arazoa. Hanka sartzea, bere zenona mantendu, ezin dut inoiz hanka sartu. Eta izan zen, hanka sartzea. Kontatu dizuegu jada, gure amaren sekretua. Eta izan zen, kantatu egin. Eta izan zen, hanka sartzea. Hei, Eli, oraindik ebakuntzaren kontuari bueltak ematen. Hori bakarrik balitz, lan egiten jarraitu beharko nuke. Eta gaur gertatutako eta gero, irudi ona eman beharra daukat. Baina leher egin da nago. Etxera jo marko nuke, horrela ezin da lanik ongi egin. Ei, baina horrelako presioa sartu zure buruari min egiten diozu. Begira zure amari gertatutakoa. Zure ere gertatu zaizu? Edan hori gertakioke.
Bakarrik utziko zaituztegu. Uste dut asko duzutela hitz egiteko. Informe hau sinatuko meze. Bai, zatoz. Benetan. Hau dezepzioa. Urtean dana daramazu momentu honetarako prestatzen. Ongi dakizu, ekintza guztiek zure etorkizuna markatzen dutela. Familiaren izeruna eta prestigioa mantendu beharra daukagu. Herrieta egitera eta dena gaizki egiten dudala esatera etorri baztara, ez dut entzuteko asmorik. Itzegin errespetu zure amari. Ez dakizu ze sakrifizio egin dugun zuk lan hau lortzeko. Pertsona asko daude hor kanpoan emesatzen saiatzen. Eta zu aukera galtzeko bidean zaude. Badakit zure sekretua, ama. Zeri buruz ari zara? Zeri buruz ari zaren? Badakidala zergatik ez duzun ebakuntzarik egiten. Hanka sartzea izan zen. Etzen nire errua izan. Zergatik presionatzen hauzu horrela, ama? Ez duzu ikusten zuri bezala gertatzen ari zaidala. Nire barri mamua elikatzen ari zarela. Lan hau gorrotatzera iritsiko naizela horrela jarraitzen baduzu. Presioa, lan honen parte da. Bizitzaren parte da. Ba, ondo eskutatu da ama bulegoan kirofanan sartu beharriz izateko. Ez izan lotxagabe. Arrazoia dauka. Gure indar guztiak zure prestakuntzan jarri ditugu niri bezala gerta zakizun. Ba, ez zaizu esan datera? Ei, nor da bilor? Uiz, barkatu. Barkatu. Ezin izan dugu elkarrizketa entzun gabe gelditu. Saltxo gustoko dugu. Oso interesgarria zegoen. Ez hau duzu gure sekretua ez da? Segi, eta zabaldu hospital guztiari. Agretarren prestigioa lurraren pare geratuko da. Utzi, dagoeneko dene jakinen dute. Eta gainera, arrazoia dute, koldarrutxa izan naiz. Ama, hemen aukazue. Zuek erortzen bazarete nik zuekin. Baina, zer diozue, hemen ez da inor erori behar? Urteetan profesionali karagarria zarela demostratu duzu. Eta zu bidean zoaz, ez duzu diagnostikoan, kale egiten. Nik uste bi hauek gure abentura horietako bat bartutela, eta aurrera begiratu. Abentura bat? Ez abentura mota hori! Kaikoa lakoak! Irribarre bat izan da hori? Denok izaten ditugu momentu eta egun txarrak. Bai, nik irribarretxo bat ikusi dut. Ziur zabete ezin duzuela aurrera pausu bat eman? Benetan, nik ez dut honetarako balio. Zuk uste? Nik badakiz zer behar duten pretxegora hobe kudeatzeko. Abentura bat, bai! Bai, abentura bat. Oi, ni... Ez da pentsatu ere! Zer egin behar dugu? Presioa kudeatzen ikasi? Bai, presioaren aurkako armak erabili! Nola? Armak erabili? Hori da espiritua! Abentura txiki bat biziko dugu, gure mamuen aurka borrokatuz! Mamoak, oindik mamuei beldur handia diet, ezin dugu ez dira batera egin. Benetan. Benetan, txorrak imar ditugula. Perfektua izatea Hori eskatzen duguna, Eli. Utopia bat bizitza. Aukeratu ezazue zuena! Nik ez bat aukeratuko dut. Arma bat aukeratu beharko, aurrera begiratzeko. Ei, ea, nik armak gorroto ditut. Zeintzu figuratuan ari dira. Baina gara, lehenengo erramita. Barrena laguna kondoan. Baina igunean, zuzabeta zizan bazara beti lehentasuna segi aurrera. Aurrera, ez begiratu inerzatzera, presoaren irauzalera, denbora eskaini zuretzat. Aurrera, umorea erabilita, hankasartzea normala. Kirofanora! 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 Askotan ez gara ohartzen, inorez da perfektua. Iritxar gara? Iritxar gara? Iritxar gara? Ez gara mugitzen! Nik ezin dut korrika egin, da denetan azkarrena. Emamosteko alea! Yeah! Kirofano batean den zaman, hori bai kudeatzeko zaila, baina entzun ondo, atxeden hartuta bazoan den ateratzen dato zer ezago. Aurre
mamua osatzeko. Aurrera, laguntza behar baduzu eskatu, zuzara lehentasuna. Aurrera, zure lorpenak baloratu, zuzara lehentasuna. Eta gaizki sentitzen bazara, gogora itzazu hiru armak. Lehena, humorea, bigarrena lagun onak, hirugarren atsedena. Atsedena. Aurrera, humorea zure antiestresa, familia zure babesa, ez daztu inoiz atsedena. Aurrera, zure ronduak bida zaitez, kritikak hartu itzazu morez, zure bihotzari entzunez. Zure lehentasuna. Leher egin dautzen hau zue, atxeena behar dut. Zoaz atxeden hartzera bai, egun gogorra izan duzu eta. Ea begiratu somatzen baduzu, taupaka, zerbait esan nahi dizu entzunaretaz bat, taupaka. Beti izan dut gurasoen babesa, txiki-txikitatik, ez zaitez de falta, baina hori alzen biderik zuzenena, emaitza onak beti presiopean, ez aldute asmatu, trompatua naiz, oraintxe galdetzen dizut nik, esaidazu orain ez baitaukat oso argi, ta erantzun nor naiz ni. Aurrera begiratu somatzen baduzu, taupaka, Naiz ni. zerbait esan nahi dizu entzunaretaz bat, taupaka. Sentitu dudan estutasuna baretzen hasita, nire barrenean bihotza hasi zait motelago taupaka, zerbait ikaziote dut bida jontan, ongi erantzungo aldut, gaiote naiz, emaidazu erantzun bat orain, presioak kudeatzen ikasten hasiate naiz, ala.
daukat ez naiz inoiz izan perfektua, bihotza entzun ta erantzun bat eman dit presiopean, ez naiz inoiz izan da orain, ez dut beldurrik ez, topa egin gogorta, ni naiz nire lehentasuna. Begira, begira, loseko dago! Zergatik ez dizkiogu apuntak lapurtzen? Bai, nire uzailan distretuko nik ikustean urtu egiten data. Ez galdastirik, bere lagunak datoz eta. Hola, pastelito! Ai, Markel, ez du zororako jendaren aurrean, gorritu egingo naizela. Abortatu, abortatu! Eli, Ikasten egoin. zer moduz? Aprobetxatu zorra txaldea? Bai, baina... Zuek eta istripua nolatan ba? Ze istriputa ze demonio? Joratuko zinen. Arrazai duzu. Atxeena behar du joanen gara zerbait hartzera. Bro, orain txetorri gara kalean egotetik. Txo, entzun duzu, gurekin zerbait hartzera etorri nahi duela. Luzatu ezagun atzeden atatera gaitezen berriro ere. Zorionekoa gu. Ei, Eli, ikasioan truko berri bat erakutsiko dizut. Dabuti ateratzen zait. Taberna itxiko dutela. Segiztek aurretik, gauztak hartu eta banoa. Baina ez atzeratu. Aizu, begiratu nondik zoazen. Barka... Aizu, ezagutzen zaitut. Nomait lehenago elkarri ikusi dugu edo... Ez, baina... Zure aurpegia ez dagoen egiten zait. Insarik bai? Bai, abildua taupaka. Jarraituko nauzu. Nola ez ba? Bazatoz? Bai, banoa. Ui? Eta hau? Taupaka bihotza entzuten ikasi, humorez ezirtzen ikasi, lagunekin bizitza bizi, presioaren duta pertsona bezala zen, uratzen ikasi, lebasunak debugadak, ez dauka bakera horren laguntza eskatu ondokoari. Eta egin taupadak entzutea dago eskuea, okertu kalegin konponbidatu beti noski zure zuena. Badakit edaren eta denak
quindi te ne vai, non ci posso pensare. Con la maglia del sito e ancora quei segni del sale. Ma chi lo sa dov'è che puoi arrivare? Che da lì con la piazza Bellini c'è di mezzo il mare. Oh signore, basta una giornata di sole. Sento una liberazione, musica per gli occhi miei. Ma davvero tu mi guardi così? Dico no per te significa sì. Io che cosa fa l'amore non lo so. Ancora. Ah, che male c'è, già la vita è complicata. Ci mancavi solo te. Stasera Partenopè. Il lungomare è una sfilata. Ma tu sei fidanzata? C'è un teatro in mezzo al mare, sembra pari a casa mia. La saudade di un'estate, una profonda nostalgia. Cosa stai pensando? Mi manchi un po' da ieri. A cosa stai pensando? I soliti pensieri. Oh signore, basta una giornata di sole. Sento una liberazione, musica per gli occhi miei. Ma davvero tu mi guardi così? Dico no per te significa sì. Io che cosa fa l'amore non lo so. Ancora.